Gau beltzerako kuia paperarekin egindako eskulana. Horretarako artaziak, kola, zeloa, pinotxo berdea, paper laranja eta kartulina beltza beharko dugu. Lehenengo pausuan paper laranja tolestuko dugu tirak ateratzeko, bigarren pausua tirak erdibana moztuta, poliki-poliki moztuta izango ditugu eta beheko borobilean itsatsiko ditugu 14 izan arte eta goiko borobilean ere itsatsi. Ondoren, kartulina beltzean bi triangelu handi begietarako triangelu txiki bat sudurrerako eta ahoa egingo ditugu hor itxasteko, eta azkenik pinotxo paperarekin hostoak aterako ditugu goiko partean jartzeko. Gogoratu, zatitxo bat kartulina beltzarekin jarrita, eskegitzeko erabiliko dugula. Eta horrela egingo dugu